bezala lotan nengoen, eta naute iratzarri. Euskaldun jende jatorrarentzat, izan adin alaigarri. Lehen hitz utxetan zegon bersoa, orain eginda marrazki. Egia baizik ez dut ezango, 3 gehi 4 ez da 7. Artzai Pizkorren sorlekua da, Euskal Herriko amezketa. Pizkorrenetan neu Pizkorrena, ate guztien krisketa. Haundiki eta petralen aurka, hartzen dut beti kasketa. Makilarikan onena ditut, bersoa eta hizketa. Buru ederra ez nekatzeko, pauso txikiko bizango. Ala ere inon festarik bada, enaiz azkena izango. Aurre hartu nahi badidazu, nekatuko zara frango. Bidigarrorik berritxuena, amezketako Fernando. Itxuak argitzen. Badakizue, ni basarri pobro batekoa nintzela, eta ezin duela baratzerik egin. Basarrian bizi nintzen, baina esan liteke ez nintzela basarritara. Ardi batzuk izan nituen noizbait, baina ezin nituen behar bezala zaindu. Bersotara joan berzeten bainuen batera eta bestera. Halako batean, asto bat erostea bururatu zitzaidan. Batetik bestera ibili berzeten nuenez, karga garraioan saian nintekelakoan. Behin, momentu batera eraman behar izan nuen karga berezi bat. Etorri zara, Fernando? Berandu, Fernando, berandu. Honezkero, arrak sortuko zitzaizkion gatzari. Zoaz, zakurra, atzeko zulotik pustera. Baizu, Fernando, karga gutxi dute zaku hauek. Etzenion gure gatza beste norbaiti salduko, ez da? Edo zeuretzat kenduko pixka bat. Etzeukak gatz beharrik, Fernandok. Bazeukak berekin nahikoa gatz eta piper. Baizu, Fernando, hain azkarra zarenez, jakingo duzu noski zer den beti janda jan eta sekula gizentzen ez den. Ezagun duzu ez zaetela asko ibiltzen itaurrean. Egi esan, bat ere ez? Jantzitatzua barkak, fraile jauna, eta zoaz idiekin lanera. Ez duzu ulertu galdera, Fernando. Oso ongi ulertu dut. Zoaz idiparearekin goldean aritzera, eta hasi zaitez lanean. Bai, eta? Zer da orduan, haragia jan eta jan aritzen dena bat ere gizendu gabe? Ongi asmatua, Fernando, ongi asmatua. Akuilua jaunok, akuiluaren estena da, beti haragia jaten eta sekula gizentzen estena. Hortan gelditu zen nire lehen garraioa. Baina oso kezkatu utzi ninduen nire astoaren jokabideak. Bidean kargagan erdia galtzen baitzuen alferrark. Zuek badakizue, noski, gatza urtu egiten dela. Asto madarikatua. Atera, adi uretatik segituan. Abiatu adi zubitik, alperra!
Damutuko zaik alu horri, damutuko zaik gero! Ikusia zegoen, astoura alferra zela oso, eta neurriren bat hartu beharra nuen. Ik badakik noski, idi haragiak jan eta jan aritzen dena zer den ezta? Zanion. Bajakintzak, asto haragia ere badakila jaten akuluak. Baina nire astoura akuluaren estena bera bezain argala zegoen. Etzeukan haragirik estenka egiteko ere. Orduan, bestelako ziria sartzea bururatu zitzaidan. Zer dugu, Tolosa? Hementxe, Fernando. Lanean. Aizak, Tolosa, ea esmatzen duan. Beti arraina jan eta jan, baina sekulak izentzen ez. Nire astoak belakiak zeramatzan. Eta astoak ere badakite belakiek ez dutela kargarik, oso areinak direla. Busti ezkero ordea, zergatik hartzen ote zuen putzura astoark zubitik jarraitu beharrean. Han bazegoen katramilaren bat, eta nik asmatu egin behar nuen. Feridako bidean, hemen da Fernando, astorren gainean, ez da urrun joango. Zotzaren itxurako lepo eta zango, goseak zagok eta erori hau jango. Oa, zakurra, atzeko zuloti pustera. Egunon, Fernando, ze berri? Txarrak berri. Amezketa erre dela? Hori berri ona dugu, gizona. Ez, amezketa ez da erre, baina laizter erreko dizuet nik zuei baserria. Tira, ez da horren besterako izango. Zer egin dizugu guri baserria errenai izateko? Asto honek ez du balio lanerako. Baina, Fernando, zer esan genizun guk? Asto hau itxua zela lanerako, horixe esan genizun. Ez alduzu ulertzen. Asto hau itxua da lanerako. Fernando amezketarra, txintxarriek jodiate adarra. Ni beti saiatu izan naiz, kontu handiz ibiltzen, alegiako txintxarri horiekin. Baina orduan ederki sartu zidaten ziria eta baita akulua ere. Asto itxua erosi nien, eta ni ezin kexatu. Saltzerakoan esan abaizidaten, astoa itxua zela lanerako, alu alakoak. Zer egin behar nuenik asto itxuarekin. Fernando kartua du,
eundoko txaskua, adarra jodiote ezin sinistua. Alegira joan eta erosi astua, itxua da gainera zorritzu askua. Oa, zakurra atzeko zuloti pustera. Egunon, Fernando. Ze berri? Txarrak berri. Euli guztiak hil direla? Hori berri ona dugu, gizona. Beste asto bat behar dut. Beste asto bat? Bigarren asto bat? Bai, lanerako itxua. Baina, Ziria sartzen dizutenean, ezin baduzu erantzun, beste norbait zirikatzea izaten da onena. Mundua bete xamarra dago, eta beti egoten da nori adarra jo. Eta nik ere, alaxe egin nuen, hartu nuenaren alako bi eman. Baina horretarako, bi asto behar nituen, eta gainera itxuak. Bai, alako xa behar nituen, itxuak biak. Kaixo, Fernando, tratura? Bai, ea asto hauek saltzen ditudan. Zintzoa galdira? Oso zintzoak, hauek ez dute begi luzatzen besteren sorora. To, asto parea behar dut nik. Uztarrian lotzeko? Asto parea uztarrian? Hau baserritar kaikua. Ez gizona, ez, eiza garraiatzeko nahi ditut nik astoak. Hainbeste botatzen alduzu ba? Perdigoi batekin lau eperril nituen lehengoan. Ta atzo 7, neguan binaka botatzen ditut basurdeak. Bai, astoak ere binaka beharko dituzu, hainbeste eiza garraiatzeko. Bai, jauna, zenbatean dauzkazu. Erosi baino lehen, abisu bat emanen izuke. Izutu egiten aldira tiro hotxa entzun da. Ez dira izutzen, baina biok akats txiki bat dute. Bai? Eta zein da ba akats hori? Ezin dutela elkar ikusi. Arraio ba. Alaxe da, jauna, astoak ezin dute elkar ikusi. Hori besterik ez bada, pertsonen artean ere izaten dira ezin ikusiak. Gertatzen dira, bai? Pertsonen artean gertatzen bada, ez da harritzekoa animalien artean ere gertatzea. Nik abisatu egin nahi nizun, badakizu, bada espada ere. Tira, eskartzen dizut jatortasuna, baina zaude lasai. Nik etxean, plaza hau baino handiagoko ikuilua daukat, eta bata bazter batean eta bestea beste batean lotuko ditut. Hala, hobe, asto hauek ezin dute eta elkarri ikusi. beti arren jaten eta sekula gizentzen ez. Fraile jaun min gain luze pikaron berritxu, bersotan zuta biok ez gaude berdintzu. Mirariak egiten noiztik handakizu, Fernandok argitu du zegoena itxu. Barkatu zera, mirariren bat gertatu omen da hemen. Miraria? Noiz ordea? Lehengo asteko ferian. Ni hemen nintzen lehengo astean ere, baina enuen miraririk ikusi. Aizu, mirari bat gertatu zela esan dute, amezketan. Fernando amezketarrak itxu bat argitu omen zuen. Ez dakit baina, egia da lehengo astean itxu bat zebilela hemen. Huraxe? Fernando amezketarra harrapatu behar dugu.
Kanpandorretik zintzilikatu eta zintzilik dagoela tirokatu egingo dut. Eibarko munizio guztia haitu arte. Ze gertatzen da? Ze hauzi duzu Fernando Bengoetxea jaunaren aurka? Asto, kitxuak tira! Eta? Ez dute balio! Eta nik ordaindu egin nizkion. Eta nola izan zentratua? Berak esan zuen zintzoak zirela. Eta astook ezin dutela elkarri ikusi, ez altzizun esan. Bai, baina... Orduan zaude isilik. Baina... adarra jodit, ziria sartu dit. Ziria? Noski! Horixe! Asmatu dut! Bai jauna! Asmatu dut! Hauxe duzue, fraile jaunok. Lehengo asteko itxua. Orantxe hasi da ikusten. Irari handia benetan. Jesus! Jaiki, Fernando, jaiki! Jaiki, Fernando, bai, Fernando. Jaiki adi, gizara jo hori. Guardia, Fernando, guardia, ate joka! Beti arraina jan eta sekula gizentzen ez. Jesus, burutik egintzaio gure gizonari, aiene! Aurrera, Tolosa, aurrera! Asmatu diat, Fernando, asmatu diat. Ba, ote? Bai ez ba, Fernando, asmatu diatela. Ez du gazmatu Tolosa. Ez ditu gamo arrainak. Arraioa. Tolosak hartu behar aurrea Fernandori. Ez duk ikusten edo loago oraindik. Amua, Fernando, amua! Amua? Noski, Fernando, noski. Horra, beti arrain jaten aritzen dena, sekula gizendu gabe. Demonio alakoa, arrazoi duk Tolosa. Aizu, Josepa. Bai, jauna? Lan handia izango litzake amorrain haue sultan jartzea. Ez, jauna, ez. Bai pozik gainera. Ondo asmatua, Enian uste, iain bizkorra intzenik. Asmazak nori kendu dizkiodan arrainak. Ez duk egia izango. Bai ba. Alegiko txintxarri aluietakoen bati? Horixe. Hi beti lanean, Tolosa. Gu beti lanean, Fernando.